Gaur, Nafarroako UNICEF zuzendaria Maider Gabilondo dugu platoan. Hemengo eta munduko toki askotako kristalesko sabaiei buruz hitz egiteko. Ongi etorri, Maider. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Hitz egiten geuden ez, aspaldian egin nizula ere elkarrezketa ni xaloan hasi nintzenean. Bai. Zure bidaia hoiei buruz, ez? Bai. Eta Baluarten egin genuen. Baluarten. Fondotan, sarreran, bai. Hori da, ez? Eta, jarraitzen duzu baita ere UNICEF, Nafarroko UNICEFeko zuzendari moduan. Bai. Eta, karo, asko dara matzaia. Hori da, ez? 5 urte behintzat bai, baina gehiago. Askoz gehiago. Bai. Nafarrora itzuli nintzen 2002an, pentsa 22 urte dara matzat Nafarroan, bai, Nafarroko komitea zuzentzen, bai. Gero ere pentsatzen esan nuen, Maider ere, ostras, ez zintudan buruan momentu horretan, bera ere, programontarako aproposa, ez? Azkenean, hitz egiten dugu baita ere, oso eremu maskulinoetan dauden emakumeei buruz eta hien esperientziei buruz, baina baita ere hori lidergo postuetan dauden emakumeei buruz, ez? Eta azkenean, kristalesko sabaia deitzen den programa honetan, badaude askotan zailtasun handiak, ez? Emakumezkoak lidergo postuetara ailegatzeko, ez? Ez dakit zure kasuan zaila izan zen, edo nola sentitu zenuen zu prozesu hori? Nik uste, alde batetik oso privilegiatu sentitu naiz beti, nik uste lehenengo sabaia, kristalesko sabaia edo batzutan ez dakit arrisko sabaiak izaten diren, familian ematen direnak, ez? Txikitandik zela ezitzen gaituzten, edo berdintasun inguru baten ezitzen gaituzten, edo desberdintasunekin ezitzen gaituzten. Eta alde hortatik, esan behar dut, oso privilegiatu izan ezela, nire etxean berdintasun giro bat bizi izan dut beti, anai bat daukat, ez daukagu adinean diferentzia handirik eta oso berdintsu ezitu gara, eskubide berdina geneuzkan, bete behar berdina geneuzkan, etxean ere ikusi dut aitasuk aldatzen, amasuk aldatzen, bata zaintzen bestea horrez dut ezberdintasunik ikusi, eta nik uste horrek eman didala, kuraia bat o esperientzia bat bizitzantan, sabai gutxiagokin ezi alizateko, edo nire bizitza, lan bizitza eraikitzeko ez ditut, lehenengo sabai horrek ez ditut izan, eta hori nik uste oso garrantzitsua dela. Bai, aipatu dugu ez, elkarrizketa askotan nola, muga horiek ez, lehenengo muga horiek ez, azgian txiki-txikitatik hartzen ditugu ez, ikusten baldin badugu, modu batez zitzen gaituztela eta zerbait espezifikora biratuta edo hori da, ez? Muga horiek baldin dauzkagu, ez? Baina bide bat edo beste jarraituko dugu pentsatuz bide hori bakarrik jarraitu dezakegula, ez? Bai, hori da, orduan, eskertu behar dugu baita, gure horretik etorri diren emakumeak egin duten lanaz, haiek bai izan dituzte sabaiak eta sabai horiek apurtzeko lan bat ere egin dute, ez? Nire amomak, erakutsi zidaten, nire gainaizela, nik ere eskubidea dukatela, eta gehiago borrokatu behartuko dudala toki guztietara iristeko, baina iritsi naitekela, eta hori oso garrantzitsua da, zen nire inguruan ikusi ditut beste lagun batzuk, beste kide batzuk, ez dutela hori, bizi hori euki, eta zer esanik ez atzerrira jo naizenean, eta ikusi ditudanean nola ezitzen diren beste hor batzuk, beste inguru baten, violentzia inguru baten bizi direnak, diskriminazio egoera baten ezitzen direnak, sabaiak dituzte, ez kristaleskoak, ez beirazkoak, horienak arriskoa dira, ez edo, bai. Batzutan, zure kasua interesgarria baita ere, esan duguna, ez, beste herrialde batzuetako errealitateaz mintzatzeko, ez? Bai. Askotan ere kritikatua izan da, beti ikusten dugula beste herrialdetan dauden desberdintasunak, eske horiek dira oso matxistak, ez? Herrialde hortako dira oso matxistak eta gu, ez. Eta ez da ala, ez, azkenean hemen. Kristona bizi dugu, baina zu benetan, nik uste, daukazula, perspektiba handiago bat, ez? Dauden kultura eta zitzeko modu ezberdinekin, ez?
Zu nola ikusi dituzu errealitate horiek zuretzat, zein izan zen igual errealitaterik bortitzena zuretzat, edo nola bizi izan dituzu egoera horiek? Zerbait aipatu behar badut izango da, nire lehen esperientzia garapen lankidetzan, junitzen Bolondrez bezala, komunitate indigena batzutan lan egitera, komunitate nekazari ketxuekin lan egitera, Perura. Perura, bai. Eta nugu nintzen horra imagen oso idealizatu batekin, eta hango parte izan demokratikoa, eta bat eta bestea, eta hizkuntza eskubideak, eta bertara iritsi nintzenean, eta ikusi nuenean egoera, izan da lehenengo masailekoa, eta lehenengo errealitate bainua jaso nuena, munduan zer gertatzen zen, eta nolako biolentzia bizi zutenan emakumeak, haurrak, neskatilak bizi zuten, tratu txarrak, biolentzia sexuala, eta bar. Eta hor baita ikusi nuen nola erabili daiteken hizkuntza bat, pertsona bat diskriminatzeko eta pertsona bat eskuide gabe usteko, eta ikusten nuen nola gizon askok erabiltzen zuten hizkuntza beraien emakumeen eskubideak zapaltzeko. Han, garai hartan, duela 20 piku urte, bai hezkuntza, bai osasuna, bai justizia denak funtzionatzen zuen soilik gazteleraz. Han ez zegoen funtzionario bat ere ketxuaz hitz egiten zuenik, beraz emakumeak ezin zuten denuntzia bat jarri, ezin zuten papel bat egin, ezin ziren polizian aurrean azaldu, ez bazuten gazteleraz hitz egiten. Eta hori bazekiten gizon askok, eta hori erabiltzen zuten emakumeak etxean ukitzeko eta biolentzia sistema hori mantendu ahal izateko eta bermatu ahal izateko, ez? Eta, klaro, hemen ere badago biolentzia, hemen ere badaude abusuak eta badaude tratu txarrak eta bar, baina ikusi nuen, dimensioa handiagoa zen, ez? Leno etorri da baita ere beste emakume bat, ez? Eta aipatu du nola bera bizi izan zuen bere ama baimena behar zuela bere senarrarena bidaiatzeko, kontu korrontea egiteko, ez? Dirua hartzeko, ez? Eta nik uste bai hemen aurrera pauso handiak egon direla zentzu horretan, ez? Eta bai herrialde batzutan igual zentzu horretan oraindikan beste atzerago daude, bai. Igual esan dizudana, nire amak ere kontatzen du, bera bizi guztian lan egin du, jubilatu zen arte, baina bera bai eskondu zenean jende asko kuestionatu ziola zerbait jarraitzen duzu lanean. Eta hori, bera borrokatu behar izan zuen bataila bat izan zen, beste askoek ez zuten borrokatu, eta igual da nire generazioa, lehenengo generazioa, ja hor aurrera paso hori eman duena. Hor gizartea, generazio batzu behar ditu aldaketak gauzatzeko, eta gizarte batzuk gauza batzutan pauso batzuk atzerago doaz. Egia da, askoz antolatuago daudela han, orain Latinoamerikan, Erta Amerikan, eta emakumeak asko organizatu dira, eta lan asko egiten ari dira, eta kasu askotan gure aurretik dijoazela, ez? Baina egia da, dela gizarte batzuk, eta gizarte herrialde batzuk, zonalde batzuk, dituztela beraien erronka handiak oraindik. Igual landa ere mutan dauden zonaldeak baita ere ez daukate igual Latinoameriketako hiri handietako errealitate berdina baita ere, ez? Eta, klaro, gero ja Afrikara, batezara, eta ja Afrikan ikusten duzu, nola, Afrika subsaharianan nerabetatik nerabe mutil bat bakoitzeko, hezkuntzari gabeko mutil bat bakoitzeko bi emakume daudela, ez? Eta horrek behartzen ditu, eramaten ditu aurren ezkontzara, edo beste egoera batzutara, sumisio hori perpetuatzen duten sistema eta egoeretara, ez? Eta zu horrelako bidaietan, eta zuzendari moduan egin dituzunean, edo lehen kooperante moduan edo, nola ikusten zuten emakume bat, txuri bat gainera, bazegoela horre, manejando el cotarro ditzen den moduan, ez? Hori da, ez? Nola ikusten zuten hori? Asko mehatxu bezala ikusten zuten, behira, kontatuko dut historiotxo bat,
hor Perun, lehen labiziko aldizko nintzenean, eskatu ziguten aisialdiko, lehen bazo eden aisialdiko talde bat zegoen martxan herrian, eta gaztetxo asko aisialdiko taldeen parte hartze zuten, eta bolondrez hori junzan, eta ja urte batzutan hori geldi egon zan programa hori, eta eskatu ziguten martxan jartzeko programa. Eta orduan reklutatu nuen beste bilbotar bat nirekin, martxan jartzeko asuntua, eta jendea oso posi zegoen, berri do martxan jartzen genueleko aisialdeko tartea, eta talde hortan gauza asko egiten genuen, partiduak, txangoak egiten dituen, hitzaldiak egiten dituen, musika denetarik antolatzen hasi ginen. Eta hasieran neskato eta mutiko kopurua pare-parekoa zan gutxi gora bera. Gainera, banatu egin genituen, nerabeak alde batetik, txikiago beste batetik, oso pozik gauden. Bigarren astean, ja neskato gutxiago etorri ziren. Hirugarren astean gutxiago eta laugarren asterako esan gelditzen neskato bat ere taldetan parte hartzen, ez? Eta galdetu genuen, ze gertatu da, gauza baitek ez dira etortzen eta batek esan zuen, ezken nire aitak esan du, ez dela egokia atzerritar neska batzukin gure neskak hitz egitea eta beraiekin nahastea. Uste dute ez garala oso eragin ona beraientzako, neskatentzako. Eta gero, hausnarketa egin genuen guk, zer egin dugu aizki oso gertatu da. Eta, klaro, konturatu ginen, azken 2 astetan hitz egin genuela biolentziari buruz. Eta gertatzen den, da nesken eskubideak, emakumen eskubideak, eta bestea. Klaro, hau iritsi zenean, gurasko eskon belarritara, konturatu ziren pixkat enredatzen ari ginela gauza, eta orduan erabaki zuten ez ginela egokiak beraien neskekin egoteko, ez? Izaera sumiso horrekin, igual, talkak egiten zuten zuen, ja. Eta konturatu ginen, guk ere ez genuela gauza ondo egin. Lortu genuen usatzea neskato horiek. Eta aurrez jakin izan genuen ze arrisku geneukan eta tal bestera batera manejatuko genuen. Eta pixkat, hobeto gestionatuko genuen nola landu gaiak. Lortu genuena da neskatoak usatzea, eta ja ez daukagu erarik iristeko neskato hietara, bereekin hitz egiteko, jakiteko zer gertatzen zaien, zer gertatzen zaien, eta bar, eta bar. Eta hurrengoetan imaginatzen dut, desberdin egin zenutela edo berdin jarraitu zuen asuntoa? Ez, talde horre jarraitu zuen horrela, egia da, baina nire karrera guztian gogoratzen dut gertatu zitzaidan orduan, ez? Eta dena dauzkagu horrelako, historioa... Ikasketak baita ere azken Ikasketak, bai. Nire lankide batek esate zean Pakistandik bialdu zuten, pasaportea kendu zioten, nazio batuetako pasaportea kendu zioten nazioen egoteko, aurren eskontzaren aurka lanean ari zelako, lege aldatzeko, eta laiko enredatu zuenean, bialdu egin zuten Pakistandik, ez? Eta hori UNICEF-en dako arazo bat izan zen, ze urteak kostatu zitzagun berriro ere pertsona bat bialdu alizatea bertara jarraitzeko lanean, ez? Orduan, aurren eskubideak promozionatu behar dituzu eta lan egin behar duzu legeak, araudiak aldatzeko eta gauzak aldatzeko, baina kontu izan behar duzu arriskua dela, zu botatzen bazaituzte, lan guzti hori bertan erabiltzen da, eta emakume talde guzti horiek gu bultzatzen eta laguntzen ari garenak bakarrik usten ditugula. Claro, baina ze zaila ez hori kudeatzea eta ez dakit ari fin hori ez maneiatzea ez, azkenean non dago arrisku hori eta non dago limitea. Claro, inoiz ez dakizu ez, noiz egingo duen ez dakit talka. Zu planteatzen ari zaren gauzak, claro, sistemaren oreka ikutzen ari dira eta mugitzen ari dira. Eta adibidez, hori herrialde horietan, baina hemen baita ere, hemen zuzendari moduan, zure ustez zaila izan da lan postu horretara llegatzea, ez? Ez dakite, lidergo postu horretara llegatzea, edo uste duzu beti denik ongi ikusi dela eta laguntzari izan dituzula bidean, edo... Gure
Bueno, nazio batuetan eta UNICEF-en gehienak emakume gara. Profesionalak eta bolondresa gehienak emakume gara. Orduan, alde hortatik, sistema barruan ez dut ikusi horrelako sabairik edo horrelako oztoporik o arrakala handirik, ez? Gure zuzendari orokorrak UNICEF-en Nova Yorken emakumeak izan dira azkenengo 3-4. Nafarroako UNICEF-en batzordeak, joan zan urtean 50 urte bete genituen, eta bere sormenetik presidentea emakumea izan zen, 1973an, historia guztian zehar emakume asko egon dira presidentean eta zuzendaritzan eta barrez. Bai egia da, bolondresak, orokorrean, ez bakarrik UNICEF-en, Nafarroan beste erakunde batzutan ere bolondresak gehiengoa beti emakumeak izan direla, baina kasu askotan zuzendaritza postuak edo presidentzia gizonen esku egon dela. Hori ere kuriosoa da, edo igual presidentea bai da emakumena, baina tesorero eta horrelako postua beti gizonen esku egon dira. Hori ere ez dut ukatuko, hori horrela da, baina nik uste nahiko privilegiatu izan naizela baita sistemako erakunde baten lanean egon ezelako ez. Baina bai nire lanean ikusi dudala, beti lan egin dut beste gobernuekin, partiduekin, instituzioekin, beste erakunde sozial, tokiko erakunde sozialekin eta nazioarteko erakunde sozialekin. Eta hor ja gauza, hor bai aurkitu ditut batzutan horrelako barrerak, ez? Goratzen dut bilera baten Amerika Latinan, gauza negoziatzen ari ginen eta errepente esaten dit zuzendari orokor bat zen eta ministro ordea, zuzendariko ministro ordea zen, eta zen, hurrengo bilerana zure jefea etorriko da, ez? Ez que, programoko jefea nina, ez? Eta gelditu zen, nola egiteke, ez? Beti ikuste zaituzte, abiatzen dute, baina jefea hor egongo da. Hor nonbait egongo da jeferen bat etortzeko sinaketara edo telebistak aurrean asaltzera, ez? Hor bai ikusi dut. Bai, eske horrelakoak gertatzen dira nik uste askotan, ez? Badaudela naiz eta oso sektore feminizatuetan, gero lidergo postuetan askotan gizonezkoak eta indikan batzuei talka egiten die hori, ez? Baina baita ere kuriosoa da, ze nik uste hori, kooperazio eta mundu honetan beti dago arrisku puntu bat, ez? Ze azkenean bazoazte, ez? Lekuetara, violentzia daude lekuetara edo, ez? Eta nola uste duzu ikusten dela baita ere sozialki gizarteko gehiengotik emakumezkoak horrelako bolondrez esperientzietara joaten direnean? Zen ikusten ez dela berdin ikusten gizonezko bat denean edo emakumezko bat, ez? Bai, kaso batzutan emakumezkoak ikusten da, aize polita, ez da gizu, aize polita, tal. Gizonezko bat joten denan, oso misio serio baten, ingenieria da, eta obra handi bat zuzentzera doa, ez? Zu baldin bazoaz, motikotik egin klasak ematen, eta aize polita, ez? Badago gizartean pixkat, rasero ezberdinakin ikusten da bolondresa gizona denean edo emakumea denean. Zu emakume bezala jute zarenean oso ona zara eta horregatik jute zara. Beste asko oso profesionala da eta profesional bat behar dute, ez? Hor badago horrelako aldea. Eta gero ni aurren eskubidei buruz hitz egiten ari naiz, ari gara, ez? Eta hor ikusten da, eta hemen ere politikan ikusten da instituzioetan eta parlamentuan, eta hazienda, ekonomiako horrelako gaiak jorratzen direnean, gizonak izaten dira bozeramaileak eta biletan partatzen dutenak, eta gai sozialak direnean, osasuna, hezkuntza, haurtzaroa, gizarte eskubideak, hor bai asaltzen dira bozeramaile emakumeak, ez? Eta hori, berdin da barne politikan edo nazioarteko politikan ere, ez? Bai, gai batzuk, ez? Badirudi daudela bideratua bakarrik genero batetara. Bai, zaintzako
gaiak konsideratzen direnak, bai. Eta gero ikusten da gainera, zaintza edo hezkuntza edo, ez? Osea, gizarte baten oinarri direla eta ikusten dira, ez aipatu dituzun kasuak, ez? Bestela, zaintza kultura edo hezkuntza gabe ez dagoela eskubiderik eta ez dagoela zer, ez? Ordan eta... Duela gutxi datu bat ikusten nuen eta esate zuen, neskato guztiek lortuko dute bigarren hezkuntza bukatzea, nazio horretako PIB-ak gutxienez 10% gehituko zela. Neskato guzti horiek beraien lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza bukatzen badute, asko lanpostu hobeago lortzen dituzte eta osasun arazoak ere jaitsi egiten dira. Hilkortasun tasak, aurren gaixotasun tasak jaitsi egiten dira eta gastuak jaitsi egiten dira eta aberastasuna eta PIB-a gehitu egiten da. Osea, aurretan inbertitzea ere ekonomi gai bat da, ez? Eta nazio baten etorkizuna, datu ekonomikoen neurtzen dugun, horren inpaktu bat daukala. Bai, agian horri buruz egin marko genuke, igual kasu egiteko, ez? Ze, dirudi bakarrik hori dela garrantzitsuena eta... Puntotik, dependatzen baditugu, kasu batzutan, alba dugu egingo dugu, baina planteatzen badugu gaia, datu ekonomikoekin eta beste datu batzukin, igual lortzen dugu kasu egitea. Eta zu Amerika Latinan ere asko ibili zarela eta nola ikusten duzu adibidez, orain pilpilan dagoen Trumpen asunto guztia, eta egiten dituen astakeri galanta hauek, ez? Eta adibidez, orain Latinoamerikan badago erresistentzia handia baita ere, ari dira saiatzen, ez? Eta adibidez, Mexiko bezalako herrialde bateko presidenta, emakumezko presidenta bat, horrelako resistentzia jartzea, Trump bezalako monstro bateri edo, gizon poderotxu bateri. Nola ikusten duzu hori? Zer nolako erantzuna edo bozgora gaioa izan daiteke? Bira, Amerika Latinan badute nazio asko, parlamentoan 50% baino gehiago emakumeak ditena. Eta hori ez dakigu. Ez gara enteratu ere egiten, ez aigu axola ere egiten, ez? Nik uste oso garrantzitsua da eukitzea ereduak eta hori emakume bat Mexiko bezalako nazio bat lideratzen oso garrantzitsua da, ikusteko emakumea gai garela horrelako nazio bat dirigitzeko, zuzentzeko, ez? Baina horrekin bakarrik ez dugu ezer lortzen. Badaude emakume asko politikan daudenak eta askotan emakume asko egiten dituzten politikak ez gaituzte asko laguntzen, ez? Osea, behar ditugu emakumeak politikan, emakume asko eta emakume asko gauza asko egiten eta jakinarazi behar ditugu gauza guzti horiek, ez? Claro, hori beste asunto bat da, ez? Gero, zenolako politikak egiten dituzten lidergoan dauden emakume horiek, ez? Jarraitzen duten gizonezko hauek egin dituzten politika berdinak egiten, ez? Eta azkenean, promozionatzen balore eta, adibide berdinak, ez? Ez nola esan, edo aldatzen duten lideratzeko modua, ez? Eta beste gauzatuetan zentratzen diren, karo. Nik uste badagola beste lideratzeko modu bat emakumeengan, baina egia da baita asko ez dela idatzi horri buruz, asko ez dela ezagutzen nola garen emakumeak lideratzen dugunean, eta hor modelo bat ere eraiki beharra dago. Baina nik ezin du jarri esperantza guztia emakumezkoek egingo dituzten politiketan. Emakumeak izateagatik ez dituzte giza eskubidea bermatzeko politikak egingo. Emakumeak behar ditugu izan politikan, eta politika onak egiten, eta politika txarrak egiten. Gizonak ere baditugu politika onak egiten, eta politika txarrak egiten. Eta eredugarri direnak, eta eredugarri ez direnak. Eta lortu behar duguna, balio duten emakume guztiak iritsi ahal izatea politika postuetara, inongo sabairik gabe, emakume izateagatik
ez ditzatela izan eragozpenak postu horietara iristeko. Asko gustatzen zait beste kontzeptu bat hor, zementozko sabaiak, ezakit entzun duzu, badago hor beste kontzeptu bat, esaten duena, badirela kasu asko emakumei aukera emate zaizkienak lidergo postuetara igo ahal izateko, eta beraiek emakumeek analizatzen dutenean egoera eta ikusten dutenean beraien bizitza pertsonala eta profesionala sustatzea ezinezkoa direla eta ez esaten dutenak. Hor ere, badago sabai bat eta sabai hori ere landu beharko dugu, ez dira izan bizitza pertsonala uko egitea, rekisito bat, postu batera iritsi izateko. Eta gero beste emakume batzu daude, postura iristen direnean oso bizkor postua uzten dutenak, ikusten dutelako, ezin dutela aurrera jarraitu. Alde batetik kudeatzen bizitza pertsonala eta profesionala, edo beste alde batetik gora iristen direnean konturatzen direlako ezin dutela ezer egin, eskuan lotuta dituztela, eta benetan erabakiak hartzen dituztenak gizona direla. Eta, hori ere landu beharko dugu. Ze, klaro, esaten baduzu, eske eman genion aukera, baina ez esan zuen. Aztertu bat dugu, zergatik esan du ezetz. Posible da gaur egun, lidergo postu batzutara iristezarenean, bidaiatzen haste zara, eta gaur zare hemen, bigar Parisen, eta etzi Londresen, eta bestean, eta hori, nola kompatible egin dezakegu bizitza pertsonal batekin, ez? Nik uste ere, arrakasta, beste arazo bat ikusten duena gure izatean da, arrakasta neurtzen dugula profesionalarekin eta arrakasta ekonomikoarekin. Eta nun dago ere baita gure aukera pertsonala. Nik aukera egiten badut nire bizitza pertsonala mantendu ahal izateko eta hori garatu ahal izateko, gutxiago naiz. Ez. Hori da, ez? Ni horretan ere trampa handi baten sartuta daude, ez? Bai. Azkenean zaila da ikustean non dagoen formula, ez? Leheno ere egon gara hitz egiten eta hori, ez? Azkenean profesional munduan sartzearen asuntoa, ez? Pausu hori eman genuenean, ez? Horren balioa asko ondituzten emakumezkorentzat, ez? Hau da garrantzitsuna eta hau mantendu behar dut, ez? Eta ez naiz eta seme-alabak izan, beste pertsona batekin utziko ditut, zen ezin dut lana utzi, ez? Egoal hori aldatuta orain, ez? Orain ari dira pertsona askok, ezagit, importantzia gehiago ematen, ezagit ez etxean geldituko naiz eta lasai, baina, karo, gero hori ere dakar, baina utzi behar duzu ere lana. Orduan, karo, badirudi berdintasun bat dagoela, ez? Baina gero ikusten da ezin direla. Ez da hola, bai. Eta gero baita ere, amatasunaren gaiareki dut, ez duzu zertan pertsonala izan daiteke baita ere zure asuntoa eta ez seme-alabak ikitzen dituzulako, ez? Baina amatasunaren gaiarekin baita ere badago kontzeptua ez ama-on bat izatea zer den, ez? Eta, karo, agian ez dago igual hainbeste aita on bat izatea zer denaren manuala, ez edo. Orduan, karo, igual badaude lanpostu batzuk, ez, gizonezkoak erosoago daudela, ze ez dituzte, ez? Kuestionatzen, Karo, kuestionatzen. Gizarteak ez ditu kuestionatzen. Gizarteak inkluso haiek berak, ez? Ze azkenean igual gizarteak kuestionatzen gaitu, baina igual gu ere, barneatuta dugunez hau, ez? Gu ere zalantzan jartzen gara, ongi ari naiz lanpostu hau hartuta edo lidergo postu hau hartuta, ez? Igual bidaiatzen egun osoa, bakarrik bideiak egiten, ez? Orduan, karo, bai, ezakit, azal asko daude, ez, edo kontzeptu honetan. Mira, horra, Nazio Batuetan, misio internazionaletan lan egiten duzunean, gehiengoz 4 urte egon zaitezke herrialde baten, ez? Orduan, 4 urte pasatzen direnean asko jota, bidaltzen zaituzte beste herrialde batera, beste 3-4 urte, beste herrialde batera, eta. Orduan, klaro, gizon asko daude, eskonduta daudena, batzu seme-alaba dituztenak, eta bar, eta lanean ari direnak eta beraien emazteak beren karrera utzi dute eta jarraitzen dute herrialde batetik bestera. Hori lehen Nazio Batuetan bakarrik ematen zen, baina gaur egun enpresa askotan ematen den egoera bat da. Eta futbolaren kasuan adibidez, ikusten asko baita ere.
Eta, klaro, ze gertatzen da alderantzez denean? Claro. Emakume bat danean eta laburtetik behin nazioz aldatzen duenean, gizon asko prest daude uko egiteko bere karrera profesionalari, bere emazteari jarraitzeko munduan zehar? Ba, ez. Ez. Eta daudenak, askotan kontatzen dizute, jole, aguantatu behar dutena, ez? Aguantatu behar dutena, kuestionamentu hori, ez? Nola, zu, etxean gelditzen zarela, aurra zentzen, nola liteke hori. Bai. Oraindik gizartea ez dago prest horretarako. Osea, hemen ere erronka baditugu. Bai. Karo, bai. Azkenean, ikusten duguna gehien bat da hemen dakaguna, ez? Gero beste realia batzutan badaude realitate oso arrotzak, ez? Eta bai, horiek ere landu behar direnak pila bat, ez? Eta batzutan zaila dena lantzea eta zaila dela atzerriko batek ere lantzen dituenean eta are gehiago igual emakume bat denean, ez? Feminismoarekin lotuta dauden gaiak edo berdintasunaren lotuta dauden gaiak. Duela aste gutxi Iraken onartu den norma bat, aurre neskato bat 8-9 urtekin eskondu daitekela, ja, ez? Hori, zer da? 8 urtekin eskondu alzaituzte 50 urteko gizon batekin. Badira ja gai batzuk. Oso potentea. Oso sakona direnak, ez? Bai. Eta, claro, gauza horiek ikusten dituzu, aldatu daitezkela hemendik zenbait urtetara edo horrelako kasuak nola aldatu daitezke benetan, ez? Azkenean... Badaude herrialdeak lan asko egiten ari direnak eta oso positiboak, ez? Gu bultzatzen ari gara hemen Nafarroatik eta Nafarroko gobernuan laguntzare badaukagu, Mozambiken lanean ari gara, eta nerabe eta neskatoen talde batzuk lanean ari dira, gizartea sensibilizatzeko eta aurren arteko eskontzak saihesteko, eta gu laguntzen ari gara nerabe talde hori eta aur talde horreri. Eta egia esan, antolatzen dituzte, badaukate kredito sistema bat laguntzeko, badaukate sistema bat detektatzeko, familiantan eskatoneri tratu hau egiten ari dira eta lanean ari dira etxez etxe, komunitatez komunitate, jendeak komentzitzeko. Alde batetik daude legeak eta beste alde batetik badago kontzientzia aldatu behar dugu eta lan egin behar dugu, bideo bat egin dute, rap bat egin dute, kontzertuak ematen ari dira, egia esan, izugarrizko mugimendua antolatzen ari dira Mozambiken eta datuak presentatzen dizkigute. Hainbat eta hainbat neskato lortu dugu ez eskontzea eta antolatzen dute nola dotearen sistemarekin familia asko oso harrapatuta egoten dira eta bereik kreditua lortzen dituzte, eta bestea zu, dirua barro duzue, kreditua lortzen dizugu, ez traturik egin zuen alaba eskontzeko eta beraien artean eta komunitateko liderrekin batera lanean ari dira eta gauza oso politak egiten ari dira eta eskontza asko saihesten ari dira. Esperantza badago, badago. Bueno, behintzat ez, argi pixka bat ikusten baldin bada. Bai, batutan ez, nik uste, horretan sartuta zaudetenak ez, nik uste igual bazaudetela beste perspektiba batekin ez, edo irrealitateatik gertuago ez, baina batzutan kapotik ikusten da, nola lotu ezakegu hori ez, edo nola... Bai, alde batetik lan egiten dugu legediak aldatuz, mundu osoan zehar, parlamentuekin, partidu politikoekin, gobernuekin lanean legeak aldatzeko, normak aldatu ahal izateko, eta beste alde batetik gizarteko mugimentua bultzatuz, eta gizarte mugimentuak azaltzen ez diren tokietan provokatu behar dugu gizarte antolatzeko eta mugimentu horrek sortarazteko. Baina egia da toki guztietan aurkitzen dugula jendea mugitzen dena eta nori lagundu pixkat mugimentu horien martxan jarri ahal izateko, ez. Eta emakume mugimentua mundu osoan dago. Zu betidanik eroso sentitu zara proiektu hauek zuzentzen, eta bai.
Eta noizbait norbaitek kuestionatu dizu hori bazu horretan zuzentzen egotzearena, ezagik gizarteko norbaitek edo zure inguruko norbaitek edo... Bueno, ez du permititu hori. Ez que inori ez diot entzun behar horrelako kuestionamentu bat. Begira, doela egun gutxi unibertsitatean egoen eta mutil batek atzerrekoa zen, Afrika subsahariarreko herrialde bateko mutil batek esan zidan. Bueno, kontuan izan behar duzu jendean, kultura, ohitura, tradizioak eta hori errespetatu beharra dago, eta zorroia sartu zidan, autore pilo bat azaldu zizkidan, eta nik kultura guztiak, erlijio guztiak, tradizio guztiak errespetatzen ditut, limite batekin, eta limitea da giza eskubideak. Giza eskubidea zapaltzen dutuen tradizio bat ere ez dut onartuko, kultura bat ere ez dut errespetatuko. Loa ditu zen da. Bueno, baina eske, tradizioa, baina eske, niretzako basea giza eskubidea dira eta hortik ez nizkizten. Eta, bueno... Claro, eske, horretan ari nintzen pentsatzen, azkenean hainbeste herrialdetan ibilita, baita ere hemen, baina... Eta, eske, duela gutxi entzun nuen, nola ditzen da, emakume hau, Televisión Espainolan daramatzala ezak bat urte gerra eremutara joaten eta elkarrizketak egiten eta kontatzen dituen anekdotak, ez? Eta nola askotan, bera, emakume izateagatik herrialde askotan zailtasunak izan ditu, ez? Azkenean berriak berak emateko ez ziotelako, ez da, profesional moduan onartzen, ez? Ja, hori bai gertatu izan zait, klaro, hor komentatzen zidanean, gobernuko tipo honek, jefea noiz etorriko zan, argi dago, hori zen zegoela, nire jefe bat iristeko eta arekin hitz egiteko eta adosteko zerbait ikuste zuena nirekin ezinezkoa zela adostea. Baita sentidu dudana batzutan, eta bera, urte askotan erabili nuen eskondutako erastun bat nire amana zana, ez da gizer aurkitu nuen etxean eta jantze egin nuen. Ze juten itzenean bileretara, jartzen zidaten, tal, señorita Gabilondo, ez da, ja señorita hori zen. Ja, entzuten da... Ja, ala benga, piropoak eta horrelako. Zeran gustatzen ez zebe, ni lanera torna ez da nire txorak erik. Piropoak eta horrelako bai. Lan bilera baten eta Ego Amerikan, eta piropo... Ego Ameriketan piropoen kontua da, harrigarria. Eta orduan ja asmatu nuen historio bat, eskondutan egoela, eta jarren hori, eta orduan ja jartzen zeaten senyora, eta jazta, punto, txispunta. Oso fuertea da, Oso fuertea da. Baina zen, ebitatzen ditut txorakeriak, eta bai, horrelako... Horregatik izaten nuen, beti eroso sentitu zaren, ze askotan, imaginatzen dut, naiz eta zu zure lana maitatu, eta zu egon nahi, ze azkenean, egiten duzu lana. Horretan baldin bazaude, sinesten duzu, aldaketetan, sinesten duzu giza eskubideen bermatzearen beharrean, baina, karo, beti eroso sentitzea horrelako egoeratan ez dut uste, ez? Ze azkenean, egoera bortitzak. Begira, behin gertatu zitedan, eta, egin zeraten txiste bat, nire zait txiste moduan interpretatu hori, negoen Ekuadorren, ez? Eta atera nintzen, Guatemalan uste zara. Bueno, atera nintzen, buelta bat ematera kalera eta alda, esan zidan batek. Bueno, kontu zibiliz, hemen, bortxaten mazaituzte, gero, hori soluzionatzeko edo agarrabi hori soluzionatzeko era da eskaintzea zurekin eskontzea. Jaja, esan zuen eta. Horretzen horrela, jurrengo honean galdetu nien lankide bat zuzu. Atzo gabean hori batek komentatu zidan hau eta bestea eta ez den bai, ohitura hori da. Osea, norbaite bortxatzen badu hor bat, adibidez, gero, juten bada gurasoen gana eta eskintzen bada neskatorrekin eskontzeko, agarrabi hori ordainduta dago. Osea, gainera, bortzatzaileakin eskondu egiten dute aurra. Ke gelditu nintzen? Ostras! Flipatuta. Eta tradizioa horrela da, ez? Eta gurasok horrela ulertzen dute hori min hori
ordainduta dagoela eskontzen bada. Eta hori igual ez dago lotuta honra kontu horrekin edo lotxa, ze badakizu, ez? Bai, hori da. Haian familiaentzat lotxagarriagoa da pentsatzea bortxatu dutela ez, edo, bueno, ja eskonduta dago, eta ja ez dago bortxaketarik, ez? Ze fuerte, Fuertea da, bai. Eta baita, begira, duela gutxi irakurtzen nuen bastante Iraki buruz, eta bai Iraken da bai Iran ere hau asko ematen da, eta Indian, eta horrela aurrak eskontzen dituzten herrialde gehienetan gertatzen dena da, bueno, lehenbailen eskontzen badugu, ez daukagu arriskurik neskatila bortxatu izateko eta horrekin deshonra bat izateko, orduan, lehenbailen eskontzen dugu, eta listo, ja, bortxatu izango da bere senarragatik. Hori nintzen pentsatzen ez, bortxatalia izango da bere senarra. Papel batzun azpian dago, ez? Ikaragarria da. Bai, eski badaude kasu oso potenteak eta... Oso asko dago egiteko, Bai. Nola ikusten duzu kooperazioaren ibilbidea hemendik ezakit 5 urtetara? Badauzkagu erronka handi batzuk. Alde batetik, ni asko kezkatzen hau azken urteotan entzuten ditugun diskurso asko kezkatzen hau. Asko kezkatzen hau, duela urte batzuk konsenso handi bat zegoen mundu guztian zehar eta ziren giza eskubideak, inok ez zituen kuestionatzen giza eskubideak, ez? Eta gaur egun gero eta toki gehiagotan entzuten ditut horrelako ahotsak, ez? Giza eskubideak kuestionatzen dituztenak. Nik ere ez dut uste giza eskubideen markoa edo konbentzioak zerbait estatikoa direnik, oraindik ere badira pauso asko eman aldirenak eta pauso asko hobetu aldirenak, ez? Baina, atzera pauso bat emango bagenu, benetan frakaso handia izango zen gizarte moduan, ez? Eta azken urteotan, hori diskurtsoen aldetik, badaude horrelako kuestionamentu asko lider, botere asko duten liderrengandik diskurtso oso kezkagarriak irteten ari dira. Eta beste alde batetik, finantzaketa. Momentu honetan, sekula historian ez da egon hainbeste pertsona gerra egoeran dauden herrialdetan bizi direnak, ez? 473 milioi pertsona bizi dira gerra egoeran momentu honetan. Eta hori finantzatzeko fondorik ez dago. Gero eta fondo gutxiago dauzkagu eta gero eta erronka handiagoa ditugu, ze behar humanitarioen 80% gatazken ondorioko beharra dira, ez? Eta ez badaukagu finantzaketarik egia esan gauza asko konplikatzen da. Eta hor ez dugu fondorik izango garapen lankidetzako programa asko aurrera eramateko. Ze fondo guztia bideratu beharko ditugu jaten emateko, urredangarria banatzeko eta bar. Baina, beste alde batetik nik uste garapen lankidetza ere heldutasun puntu batera heldu dela eta gaur egun askoz nik uste efizienteagoak, efikazagoak garela egiten dugun lanean, ez? Askoz gehiago koordinatzen garela eta alde hortatik hobeto gaude, baina baditugu erronka handiak aurretik. Eta zer esango zenioik adibidez, imaginatzen beharrezkoak direla oraindikan, ez? Zu bezalako pertsonak eta munduan lan egiten duzen pertsonak, ez? Zer esango zenioik adibidez, gizarte lankidetzan edo kooperazio munduan sartu nahi duen emakume gazte bateri? Naiz eta mundua horrela egon. Lehenengo garrantzitsuena formakuntza. Gogoa baldin badauka hor garapen lankidetzan lan egiteko, gaur egun master asko daude, kurtso asko daude, espezializazio asko daude. Formakuntza ezinbestekoa da, hizkuntza jakitea ezinbestekoa da. Eta hortik aurrera borondatea baldin badaukazu, mundu guztia daukazu lan egiteko. Askotan batzuk, nahi dut hilabete joan, ez dakit nora, eta... esperientzia moduan, ez? Hor oso zaila da, eta... lan handia daukagu, eta kaso askotan denbora asko ez daukagu jendea atenditzeko eta jendeakin egoteko, ez? Eta nik uste nahiago dut esatea ezetz pertsona bati, ez eramana da, eta han ez egiten eukitzea, gora begira egotea, ez daukalako inor,
berari erakutsi ahal izateko. Hemendik pentsatzen dugu, bueno, ni joango naiz eta gauza asko egingo ditut, baina han lehenengo astetan eta esango nuke lehenengo hilabetetan molestatu besterik ez dugu egiten. Gero ja, denbora badaramasunean, ja situatu zarenean, ulertu duzunean ze gertatzen den, nola funtzionatzen duen, zergatik funtzionatzen duen moduan, ordutik aurrera hasi zaitezke ja aportatzen, ez? Ordura arte, karga bazara. Niri lehenengo aldiz esan zidatenean hau, asko molestatu zidan, ez? Esan zidatenean, zu lehenengo hilabetetan molestatu besterik ez duzu egingo, eta beraz, isildu, eta entzun eta ikasi, ez? Eta ni pentsatzen nuen, karrera bukatu berri nintzen, eta, ni juten ezenean, egingo dut, eta, jaro, ez, gero konturatu nintzen ez nuela eserru lertzen. Karango gatazka, Erdi gaixori negoela lehenengo astetan, eta ja, pixkat, ulertu nuenean, galdetu nuenean nahikoa, esplikatu zidatenean nahikoa, hortik aurrera bai aportatzen hasi nintzen. Bueno, badago bideoaren dikan egiteko, ez? Kristalezko sabai asko apurtzeko, bai hemen, bai herrialde askotan. Eta, bueno, naiz eta mundua puntu zail batean dagoen, jarraitu beharko dugu lanean, ez? Noski, bai. Gainera, Nafarroan dauzkagu, begira, 6.860 sozio, beraien emariekin bultzatzen ari dena programa mundu osoan zehar. Beraz, esan dezakegu, garapen lankidetzak hemen baduela etorkizun bat eta baduela base sozial, oinarri garrantzitsu bat, eta hoiei esker lanean jarraituko dugula, hemen horran sabaiak, kristaleko sabaiak apurtzen, zementozko sabaiak eta harrizko sabaiak apurtzen. Bai, bueno, hala izan dadila eta animo asko eta, bueno, zorionak egiten duzuen lanagatik baita ere. Mil esker. Mil esker zuri etortzegatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.